non dagoen gogoan gure zangoa geldirik dagoena. Atzerantza doa abiatuta goazen mendaur puntak arte, ezazu parte hartu, izan zaite parte. Urrun badago, bihur gaitezen zubi, zortzireun dukado, merkea dirudi. Kaixo, jo! Kaixo, geni. Zemur! Oso ondo, oso ondo. Jo, ze kanta polita, benetan, esan duzudan bezala, kanta asko lagundu zera, eta benetan eskatzeko ala, jama gutez, hemen egotea, benetan. Ni esker. Zelako anabasadura zurekin jor. Zeba. Osea, bertxelaria, abeslaria, idazlea, ikerlaria, nolatan beste gauza. Nik uste berez kontrakoak izan beharko lukela arraroa, alegia. Gu ez gea gauza bat bakarrik, ez? Nik bintzat ez dakit, etiketak jartzen dizkigute txiki-txikitatik, eta badirudi ezin dugula beste ezer izan, ez? Nei adibidez, txikitan, gaizki marrazten nula, esan ziaten. Orduan, ni sekula naiz, arte ederrak ikastera animatu, adibidez. Eta konturatzen naiz, gehien gustatzen zaidan gauzetakoak marraztea dela. Orduan, beti ondo egiten dugunagatik etiketatzen gaituzte, eta normalean egia da, bukatzen dugula, ondo egiten ditugun gauzak egiten. Baina, nik uste gauza gehiago egin beharko genituzkela, eta mundu honek esaten digu espezializatu egin behar dugula, ni justo kontrakoan alde nago, alegia. Goazen, denetatik pixka bat jakitea, eta hoxe, ni lari asko, eta zale ere asko, baina ez zait gustatzen, bertsolari izan zen, konsagratu nintzen lehenengo gauza, alegia. 14 urtekin irabazi nun Euskal Herriko bertsolari txapelketa eskolartekoa, eta bertsolari definitu ninduten. Baina, zergatik gelditu horrekin bakarrik, ez? Nola gogoratzen dituzu bertsolaritzako garaia? Ondo, oso ondo. Oraintxe erizait gertatzen oso gauza politia. 38 urte ditut, eta aurten uste dut 12 urte nitunetik lehenengo aldiz enago txapelketa batean parte hartzen. Eta oso kurioso egiten zait ikustea nola txapelketatik kanpo egonda ere munduak aurrera jarraitzen duen, eta jendea ez den enteratzen txapelketa da, hola. Jendearen gehiengoa ez da enteratzen txapelketa bat dagoenik. Orduan, bertsolaritzan ibili nintzen, buru-belarri ibili nintzen urtetan, asteburutan beti lana eta okupatuak eta planak ezin egina eta sentitzen nuen, eta orain pixka libreago nabil. Egia esan, nire arduratatik gertuago dago gaur egungo bizitza azkenean alaba jaio berri zait eta etxean ahalik eta... Mila esker. Eta idazlea ere, idazten dituzu lehenbugu batzu. Zergatik? Zergatik? Hori galdera filosofikoa da kasi, Zergatik? Nik sortzea behar dut. Nik behar dut kantatzea, behar dut margotzea, behar dut idaztea. Eta bururatzen zaizkit gauzak, eta batzutan kantak dira, eta beste batzutan bertsoa dira, eta beste batzutan garabatu bat izango da. Baina, idaztea, bertxotan hasi baino lehenagotik naiz idazle, sariak eta lehenagotik ditut idaztea. Nik berez, nik uste hizkuntza menderatzen nula euskera menderatzen nun bereziki ondo nik uste, eta horra hasi nintzen nabarmentzen. Nik
sortzea behar dut, eta batzutan sortzen duten hori niretzat bakarrik da, eta beste batzutan iruditzen zait publikoarekin konpartitu dezakedala. Eta batzutan, idatzi dudan gauza hori, orain enago prest munduakin konpartitzeko, baina pasatzen dira urte batzuk, eta bai. Bertso sorta batzuekin, nire buruarirekin adibidez, hori gertatu zen. Oso gauza pertsonala zen, eta, pasatzen urteak, distantzia hartu nun, eta ja, bestei ere emateko moduan, sentitu nintzen. Izan dezakeko, zagoetzatuk aurkitzen duzun momentu bate, hor denboa bat pasa behar dula, zure kasuan, zu benetan agian sinisteko balio duela idatzitakoa, ez? Bai, batetik sinisteko balio duen eta ona dela, nahiz eta kulturan ona izatea oso gauza relatiboa den berez. Baina, batzutan baditu dudak gauza bat zenbateraino den ona eta zenbateraino txarra. Ze sortzaile bezala norbere obrarekiko edo egindakoarekiko distantzia hartzea kostatzen da. Karo, nik badakit ze sentitzen ari nintzen, eta orduan jartzen diodan letrak, dauka letra gehi nik sentitzen una. Baina beste pertsonak irakurtzen dunak letra bakarrik du. Orduan ez dakit, nire bizipenak kentzen dizkiodan momentuan ze balioekin gelditzen den. Baina beste batzutan da lotxa puntu bat. Adibidez, nire buruari letra hitz egiten du nik pasanun bolada txar bati buruz. Tristea honeon, normalian baino, enakin oso ondo zein nire bizitzakin, nire izakera askotan jendaurrean bat zen, baina gero etxea juten nintzen guztiz ondo sentitzen, nire buruarekin batzutan nintzen ondo sentitzen, orduan horrei buruz hitz egiten du kanta horrek, eta momentuan bertan nintzen kapaz sentitzen hori olain zabal esateko. Baina pasatzen dira urteak, gainditutzat ematen dut etapa hoi, eta orduan bai, ze batzutan nik sentitu dudan gauza berdintxua, edo guztiz desberdina, baina norbaiti balio dio. Zuk esaten zenun bezala. Zuri 800 dukado kantak zerbaiterako balio zizun. Bueno, ez dago sortua propio zuretzat. Baina batzutan magia hori ere badao, zuk idazten duzu gauza baterako eta besterako balio du. Horregatik. 800 dukado zerbaiterako. Horrek esan nahi du gure janeko abeslaria duela eta oso ondo abesten duela. Beira eta bezala, zergatik beira. Begira, izen bat jarri bertzitzaiolako, eta niri uste dut bokalak gehiago gustatzen zaizkiala, konsonanteak baino, beira, hiru bokal, bost dizki bakarrik eta horietatik hiru bokal. Bi konsonante. Eta, beira da zerbait moldagarria, beira reziklatu egin daiteke, gauza bat hartu eta eraldatzeana oso gustatzen zait. Beira, euskara gozuak begiratu esaten du. Beira hori. Beira hori. Hoi hartzunen beira, bai, eta hitz joku horrekin baita ere izatez gure logotipoa edo kristalezko begi bat da. Begira, ez, bi horiekin betaurreko batzuk ere izan zitezken, baina. Eta pixka bat urrunago hartuta ezain literalki ez begira zergatik, niri bertso idatziak asko gustatzen zaizkit. Uste dut bertsoak potentziala handia dula alde hortatik. Eta gertatzen da bertso lehiaketa asko daudela, bertso sari asko, baina zuk irabazten duzu bertso paper lehiaketa bat, eta bertso horiek kantatzen dituzu saria jasotzen duzunean, eta akabo bertso horien bizitza. Eta egin daitek, nik uste dut musikatu ezkero, batzutan zabaltzen diela pixka gehiago. Eta intentzia hori zen, bertso paperei ematea bigarren bizitza bat.
polita. Nirakita da guain agituko dinazua, baina bera musika taldea, taldekide batekin asizien ideia perteratzen, baina gu publikook behira ezagutu genuenean zuek badagazkizuen urte batzuk urtean lanean, eta ez ziren laubozuten izan, nema asko izan zen esan alde. Hoi, magia baitake bakarrizta musika talde batean, ez? Bueno, bai, a ber, hasi ez dakit, zehazki noiz hasi zen, guri eskatu ziguten kanta bat idazteko. Oiartzungo disko bat atera nahi zutelako. Eta egin genuen bakardadeak, norbait bilatzen duenak, kanta hori. Eta hori gelditu zen, bueno, gauza solte bestela, nire kuadrillako bat gitarrista da, eta bueno, berekin egin nuen. Eta gero jo nintzen Indiara bizitzera, bueno, lanera. Eta Indian nengola, pertsona batzuekin harremana hunditu egin zen, eta beste batzuekin, urruntzeakin desegin, ez? Eta lagun honekin, emailezko harreman bat egin nun, nik bidaltzen nizkion letrak, eta berak bidaltzen zizkian letra horiek musikatuta. Eta bera da Igor Arrogarrena. Igortani kuadrillakoa gea, txikitatik klase berdinean egon gea, ikasgela berdinean, eta 15 eguneko diferentzia dakagu. Duela pare bat egun ziren bere urte betetzeak, bai. Eta hori, behakin hasi nintzen, eta esango denuke, lehenengo diskoa, denez denean ezer, izena duna, guztiz berekin egin nun. Egin genuen nahiko modu, bueno, rustiko batian, ez diru asko utzi eta hola. Eta bigarren diskorako ja bihurtu ginen talde, musika talde bat bihurtu ginen. Eta Igorren lehengo taldea, heavy batzuk ziren, heavy zar batzuk hor gitarrak ibiltzen ziren. Eta pixkat domatu behar izan du nituen musika ez ezik, lasaitu pixkat, letra entzun ahal izateko. Eta bueno, nik uste baita ere, hasieran kostazitzaiela, baina orain oso guztua daude. Nik uste heavy guztiak, nahiz eta oso basatiak ematen duten beti daketela alde xamur bat. Musika izun alde bat. Bai, oso melodikoa da heavya berez. Gero kantatzekoan igual zarata eta indar asko hartzen du, distorsioa gaudelako eta, baina berez oso melodikoa da. Orduan, bueno, eta niri heavya ere asko gustatzen zait, bakarrik ni oholtza gainean oso ridikulo sentitzen naiz. Bai. Ni, bertsolariak badakizu nola ibiltzen geha. Postura, hartzen geha, eskuak patrikan eta... Estatuak bezala. Hori da, estatuak bezala. Eta musika talde batean, suposatzen da, asko mugitu behar dugula, ez? Frontman, deitzen zaio, frontwoman, ez? Aurrean jarri eta, ez? Mugimenduak egin eta... Ni hori egiten oso ridikulo sentitzen naiz. Eta, bueno, uste dut batetik daola nire izakera, bestetik bertsotatik natorrela. Eta heavya kantatzeagatik kantatuko nuke, baina esker ridikuloa geldituko zen ni... Egotia, estatiko eta bat etorri behar du, esaten dezunak edo eta nola esaten dezun. Zer eman dezu behirak? Bueno, batetik eman dit bertsolaritza ikusteko modu berri bat. Eta konturatu naiz bertsolariak sortzaile bezala ze txoio daukagun. Batetik ez dugulako normalean azpiegitura guztia gurekin eramaten. Behirako kontzertu bat daukadanean, gelditzen geha, demagun arratsaldeko 4:00, kargatzen dugu gauza guztia, juten geha lekura furgonetan, deskargatzen dugu, montatzen dugu, soinu probak egiten ditugu, ematen dugu kontzertu 10:00,
pote bat hartu, dena jaso, furgonetan bidaia, ensaio lokalera berriro, eta etxera iristen goizeko 3:00 Bertsolaritzan, 10:00 baldin badakazu saio hori, etxetik ateratzen zea 8:30, iritsi, kantatu, pote bat hartu eta buelta, ez? Konturatzen za, ostras, lujo. Eta gero bestetik konturatu naiz, bertsolaritza ere, antolatuta dago, eta antolatzaileek normalin badakite, bertso zirkuitoa nola funtzionatzen duen musikan, bai diruz oso gaizki ordainduta dago, ez? Hainbeste pertsona mugitu ezagize eta batzutan dirua galtzen bukatzen duzu, autopistak, kilometrajia ezagize. Eta eman dit, batetik kantatzea ze zaila den ere kontzientzia bat, ze bertsolaritzan kantatu egiten dugu, baina gutxi gora bera berdin du, ondo edo gaizki kantatu. Beirarekin kantatzen dudanean, hasteko ensaiatu egin behar dut asko, jakiteko zehazki nun sartu behar dudan ahotsa eta nunez, eta gero nire urduritasunarekin, ahots kordak azkenean zerrain malgua dira eta emozioak nabait biten dira. Orduan, kontzertuan nahonean, askotan ez dut kantatzen ensaio lokalean bezain ondo. Eta konturatzen zea, horrek duen garrantziaz, egin behar dudan gauza bakarra, nire meritu bakarra da ondo kantatzea. Bertxotan nire meritua da momentuan sortzea. Orduan, meritu hori kentzen diazunean, konturatzen naiz ze zaila den ondo kantatzea. Lehen pentsatzen nuen erresago zela. Bertsolaritza abeste bat da, musika ere bat, baina berdinak dira. Zer, barkatu? Berdinak dira. Berdinak. Ez. Musikan ere badago improvisazioa. Jazz musika hortan oinarrituta dago, eta uste dut behar bezain ona den edozein musikari ohituta dagoela improvisatzera, nahastu delako, ni bezalako desastre bat kantatzen, berandu sartu delako, edo, askotan utsunea, edo publikoak, derrepente txalo pila bat egin dulako zati batean, eta ez da entzuten, orduan, konpas berdina berriro errepikatzen dute. Improvisazioa badago. Niretzat berdinak ez dira, baina, elkar elikatzen dute. Nik uste bertsolari batek letrekin duen errestasuna, edozein musikarik nahiko lukela letrak idaztekoan, nahiz eta dauden musikari batzuk oso onak letrak idazten. Eta bertsolariok ere pixkatik hasi beharko genukela abeslari gehan einean, atsegina izateko gure ahotsa, edo desatsegina batzutan. Konturatzen dait, bertsotan batzutan ahots desatsegin xamarrak efekto gehiago dutela, komikoagoa bezala gelditzen dira, edo... Lege kontu bat komentatu dugu bezeratutza, literatuga, musika eta dena ni desmaiatzeko ere ikerlaria zera okerrezu bat nago 2019 urtetik aurtendik. Ikerlaria naizela, bai. Unibertsitateko irakaslea naiz, Leioan ematen dut hezkuntza fakultatean. Bai, karo, jan ere egin behar dugu. Kulturak ez du jateko ematen. Eta, irakasle naizen, unibertsitateko irakasle guztiak ikerlariak gea. Edo izan beharko genuke. Gure soldataren parte bat da klaseak emateko, eta beste soldataren partea da ikertzeko. Eta egia da, seguraski ontatik informatu zeanean edo ontatik iritsiko zinen horra, Xabier Leteri buruzko tesi bat egiten nahi naiz. Urte batzuk badia, ez dakit noiz hasi nintzen, urtea pasatzen nahi dira, baina bai, ikertu nabil Xabier Leteren obra, kantak, eta ze esan nahi zuen, eta, askotan
letra hori esan dugu lehen, bakoitzak bere erara ulertzen ditula, eta, bueno, nola ulertu behar genituzken, nola ulertu ditzakegun aztertzen nahi naiz, bai. Eta, bueno, nire ikerketak zentratzen dira, hortan ere multidisciplinarra izatea gustatzen zait, batetik literaturan, ze nire departamentua literaturakoa da, baina interesa handia dut psikologian. Bai. Psikologian ikasi. Nahi ez ikasi? Ba, ikasi. Bai, aizko gutzen. Bai, badakat, bakarrik psikologiako ikerketa da oso medikuntzako ikerketaren antzekoa. Beti dira gauza kuantitatiboak, zenbatu daitezkenak, ez? Edo zer interbentzio egiten duzu, aurretik neurtzen duzu, gero neurtzen duzu, eta hortik ondorio batzuk aterata. Eta, bueno, batzutan igual formatua beha nekagarria egiten zait. Oso exigentea delako eta eskatzen dulako aurrekontu asko edo talde asko. Eta gero, bueno, komunikazioa aldetik ere interesatzen zaizkit gauzak bertsolaritza, rapa, interesatzen zaizkit asko. Bueno, nahiko lan edukitzen dut gauzatara iristen. Nena ikasketa bat azko zinean. Esan duzu, Xabia Beletaren ikerketatxo bat egin duzula, egiten duzula. Eta dakiteketu duzu dagoetan, behan dipidez, ikertzailearen kasuak, zure kasu pekenean, ze analisi egingo zenuke Salvadoren eriotzean abestiak. Ba, sinistuko jazun, baina oantxe nengoen Salvadorren eriotzaren zati bat, bai. Eriotzai buruz, Xagarlete eta eriotzai buruz hain nintzen oantxe artikulu bat idazten. Ba, Salvadorren eriotzan, jendeak ez daki, baina bi Salvadorren eriotzean daude. Bai, bat da poema bat, eta hori inork ezagutzen ez duna apenas, eta bigarrena, denek ezagutzen dugu, nunago! Eta, bueno, netzat zoragarria da, nik uste egainak esan du, Euskal Herriak ereserki bat berbaldin balu himno bat, gora eta gora Euskadi, horren partez askoz ere egokiago izango zela, denak, ez? Kanpo futbol batean, nunago! Kantatzen egotea, oso... Eta oso politia da. Letek beti norbait hiltzen zitzaionean duda hori mantentzen du. Nunago. Eta beste batek kanta bat badaka maiteaz galdezka, kanpora irten nintzen, eren egun goizean, maitea zen hila, kalera irten nintzen, jainkoaren bila. Hori da, bertsionatu duna. Eta hor ere, nundagon du daiten du. Bere emazte hiltzenean, Lourdes hiltzenean ere, dauka ikusiko gera, zeruko jardinetan, zerurikan bada. Hor ja, ematen du, konbentzituago dagoela, zerua badagoela, baina aldi berean zerurikan bada. Galdetzen du, ez dago seguru. Noiz bukatzen eriotzaren ondoren zer da hon. Eta, bueno, Salvadorren kasuan larre batean jartzen du, ez? Denbora gehien pasatzen zuen lekua hori zen Salvadorrena. Gero asko gustatzen zait, azken atxa uela bertsorik sakonena. Bertsorik sakonena. Bere barnean irauten, oinazez ikasia. Eta Salvador hiltzen justu bere omenaldi egunean. Salvador omenaldia egitea juntzien eta egun hortan bertan hiltzen, azken bertso hori kantatu gabe. Eta nola jasozun hori. Bueno, nik uste letra horren gauza politena dela, jende askok dakila, eta jende asko ez dela konturatu ze politean. Badakigu,
Eta esango nuke, jende askok ez dakila nori idatzita, nor den Urepeleko hartzaia. Horrek asko esaten du Euskal Herrian dakagun kulturaz ere. Bueno, eta nork idatzi zuen ere letra hori ere, seguraski jende askok ez du jakingo. Eta hori arrisko handia da, ze ez baldin badakigu nondi gatozen, ez dugu norgean jakiteko pista asko. Nire gustatzen kanta horretan, zatia nola da, abai, etxia urraturik, libraturuan kanta, lotura guztietatik, gorputzaren mugetarik, aske sentitu nahi. Aske, zoragarria da. Osa, pentsa dela hartaldeak hartzai batentzat oso garrantzitsua da hartaldetik ez galtzea. Orduan esitu egiten ditu, ez? Normalean barruti baten barruan sartzen ditu, eta ez berak askatu intzun, ez? Hartalde hori eta aldi berean bere burua eta bueno, esko gozagoa da ze letrak dien. Zer gustatuko nintzen zuke inkagotzea edako minik hilabete batzuta eta edo urte batzuta edo. Gauza asko ditut. Rapa nire pasiotakoa da eta konturatzen naiz, bertsolaritza ezain popularra izan da edo askoz gehiago ikertu dugula rapa baino. Eta uste dut, rapak jakingo balu ze ikertu dugun bertsolaritzan, segituan trasladatu ahal izango lukela bere jakintza, bere praktikari teoria bat jartzeko aukera aukiko lukela. Eta nik uste hori egin beharko dutela, ez dakit gazteleraz edo inglesez egin beharko duen. Eta bertsolaritza bea ikertzea ere nire asmotakoa da, bitu. Lehengoan, egon nintzen Esloveniako ikerlari batekin, jakin nahizun bertsolariak zer ginen, eta galderak egin zizkian, ez? Eta esan zian, bueno, nik entzun dut 1000 doinu daudela, berez 4.000 inguru daude. Zenbat doinu dakizkizuzuk? Eta nire buruari galdera egin zian, eta esan, ez dakati ideaik, zenbat? Esan nion, ez dakit, 200. Asko harrituzten esaten ez dut, uste, 200 dakizkizunik, eta nik uste baietz. Baina oso kuriosua egin zitzaidan, egin zidala galdera bat, nik nire buruari inoiz egin eniona. Eta idea eman nik uste oso zaila da galdetzen, eta konprobatzen, baina galdetuko baldin bagenio 100 bertsolariri bakoitzak zenbat doinu dakizkin, oso emaitza desberdinak aterako genituzkela, eta ez dakit bertsolari honek gehiago jakingo ote dituzten, edo nik uste interesantea badela, eta askotan gure burua, hain gertu gaude gure burutik, ez ditugula gure buruare buruzko gauza interesanteak galdetzen. Oso guztua da. Elkarrizketa luzea aterako zaigu. Ondo zaudezu? Ondo zaude? Oso da. Nire balega bat otuzten. Nahiko, esan duzuna ben gogoan nahiko dokumentazio jasota daukagu. Edo gehiago edukimeako behin. Bertsolaritzan lujoa daukagu bertsozale elkartea. Eta bertsozale elkarteak egiten du batetik sustapena, txapelketak antolatu eta saioak kudeatu eta horrelako gauzak. Bestetik transmisioa, hezkuntzara dedikatzen da eta bertsozale berriak sortzen ditu eta bertsolari berriak bideratzeko moduak jarri. Eta gero dake ikerkuntza. Seguraski gutxien ezagutzen den zatia, baina urte pila darama elkarteak bertso saioak grabatzen, bertso paperak rekuperatzen, eta orduan dago kriston material pila
gordeta. Bakarrik, material hori ikertzeko behar diela orduak eta orduak. Eukiko baldin bagenun, dirua jori-jori, jarriko genitun, 50 pertsona ikertzen eta ateako genituzke kriston ikerketak. Osea, gaur egun informazioa badago, falta dena da denbora informazio hori ordenatzeko eta sistematizatzeko eta aztertzeko. Informazioa bestela jaso egin behar da. Adibidez, nik ikertu nun, egin nun ikerketa bat, ea bertsolariak kantatzen genunean flow egoeran murgiltzen ote ginen. Eta flow egoera da, arreta guztia, automatizatua egiten dezuna, konzentrazio handiakin, pasatzen zaizu denbora ziztu batean, eta bai, frogatu nun baietz. Zientifikoki eta psikologiaren parametrotatik frogatu nun baietz sartzen ginela. Eta gaina hor kuriosoa zen, emakumeak maila apalagotara iristen ziela gizonezkoak baino. Eta hor ikusten dugu kulturak ze presio egiten duen, emakumeengan, eta horrek ez diela uzten batzutan gozatzen gizonen maila berian. Eta, hortarako 100 bertsolarik erantzun zidaten galdetegi bat, bere bizitzako 40 minutu erregalatu zizkidaten. Eta, ingo nituzke galdera asko eta ingo nituzke, baina gero erantzun egin behar dizkigut. Eta orduan, muga aurkitu, balantza egoki bat eduki behar da, lata emateari dagokionean eta gero emaitza jaso, askotan. Imaginatu, zenbat doinu dakizkizu. Zenbat ordu pasa beharko genituzke bertsolari bakoitzakin, esaten. Aiziak bidali du, dakizu nola den. Kantatu. Triste bizi naiz eta. Bai, bale. 4.000 doinu dira, orduan. Dena ikerketak denbora. Aurritzen dau, gauza. Nola, bertsolaritzak gaia ematen dizuetena, minutu batzuk isilpean ematen dituzu eta publiko pentsatzen du, asmatzen duzula bertso guztia eta dena da izratzena muga gute barazatzen. Hausnatzen duzu pixkaba gaia, baina bertsoa momentuan pentsatzen duzu eta botatzen duzu. Zer lana egin behar da, agilidade mental eta ahozko hori batera konektatzeko. Eta honena da, ez gehala konstiente, hori dena gertatzen da. Honena da! Bai, oso ondo esplikatu duzu. Badakizu ikerlari batzuk badaudela, sartu zutenak Andoni egaina, kablez betetako batean eta bere konexio neuronalak eta nola funtzionatzen zuten ikertzen dutenak. Ez zea bakarra apasionatzen duna prozesu hori. Kanpotik ikusita ere, zenbait zientifikoentzat da, flipantea. Eta bai, bada, baina aldi berean desmitifikatu nahi dut hori, zaila da, baina eske hitz egitea berez da zaila. Guk daramagun elkarrizketa, edozein elkarrizketa, zaila da. Inbertza ditut, entzun, bitartean, nire sentipenak, hausnarketak eta paraleloan dijoaz. Zu hitz egiten naizea, baina aldi berean ni pentsatzen nahi naiz. Eta batak ez dio beste interferentziaik egiten, edo ez liok egin behar, batzutan baude pertsonak, itxoiten dutenak besteak noiz bukatu behaiek hitz egiteko, entzun gabe, aurrean dakatena, baina normalian entzun egiten dugu. Eta prozesuei oso zaila. Guk egiten duguna, gure zailtasuna da, rimatu egiten dugula, eta neurtu egiten dugula. Baina, neurtzea eta rimatzea da zerbait, nik gimnasia mentala deitzen dio dana da. Ikasten duzu, eta ikasten duzunetik ez da zaila.
ez da zaila, beti relatiboki, baina nik uste hori, jende askok miresten dula, gomendatzen diet bertso eskolan urtebete pasatzea, eta harrituko dira behaiek ere zertarako kapazien. Urelakutan, bazten txanda batzu, ezkuntza ezberdina zutena jatzen zuten. Osea, grau da papartez el culo. Da euskara, gaztelera, inglesa, frantsesa eta bertsolaritza hezkuntza. Orduan, zera zazpi egunez, egin behar duzu edenorekin. Bertsoak botatzen alde bazea bezala. Adibidez, Jon etorriko zineke komunera. Eta bestea bertso zera erantzuten. Gustora joango nahi zurekin batera. Eta hola, 24 orduz. Wow, 24 orduz. Ez diot inorri opa, 24 orduz bertxora nahitzea. Bueno, nahiz eta nire proiektutako bat baden, Bai, nire, hor badao Arkano izena duen bertxori bat, rapero bat. Orain arte igual, ezaguna da raperoen artean, orain oso ezaguna bihurtuko da La Voz. La Voz Kidsen, Melendiren coach edo aholkulari bat delako. Kontua da, pertsona horrek Guinness errekorra egin zula, 24 orduz rapeatzen pasatzitulako. Eta uste dut, bertxotan ere egin dezakegula. Bai, egin daiteke. Hombre, ez dakit nola moldatu zen eztarria ez min hartzeko, eta baina, hori ere egin gabeko proiektutan uzten dut, urte batean helduko diogu horri. Bueno, Martin, mira, baina esko etortzabaltu benetan. Ez da zer, zuri. Mirateko diago oso handi bat guba ikuslai. Jende. Eta arpidetu, hemen dian, eman klik, eta kanpaitxoa ere aktibatu, jakiteko noiz ateatzen dituen, Agur! Aio.